Duela urte batzu, tokatu zitzaidan email bat idaztea Nafarroako gobernuari. Ez naiz gogoratzen oso ondo zeri buruzkoa zen, baino eskari ofizialen bat edo kontsulta ofizialen bat halako zerbait zen, ba tonu formalean idatzi behar nuen. Orduan, emaila idatzi nuen goitik bere euskeraz eta bidali horretik erabaki nuen baita erderaz bidaltzea. Orduan, bi bloketan manatu nuen, ez? Agurra, ba kaixo egun on dena delakoa, euskerako bloke osoa, erderazko bloke osoa eta maileran mila esker jarri nuen. Handik pare bat egunetara erantzuna iritsi zitzaidan, eta lehenengo esaldia zen, buenos días, Mila.